Hernaniko lehenengo sektoreko baliokate osoa estrategia baten baitan batu da. Hernaniko elikadura sistema iraunkor eta burujabea sortuz. Sistema honetan, hainbat eragilek hartzen dute parte. Enase, nekazal abeltzainen sustapenerako elkartea. Herrilur, tokiko produktuen kontsumoa sustatzeko helburua duen elkartea. Zabalduz, esku hartze komunitarioaren eta inklusio soziolaboralaren sektorean diharduen kooperatiba. Gure elikagai, tokiko produktuen prestaketa zein eraldaketan diharduen sukaldaritza enpresa. Berriak, Hernaniko merkatari eta ostalarien elkartea. Hernaniko udala. Estrategia honek bi dimentsio dauzka. Bat, lehenengo sektorearen sustapena. Bi, baliokate osoaren sustapena. Lehenengo sektorea, ekonomiaren eta enpleguaren motor bihurtzeaz gain, laneratze eta gizarteratzeko lanpostuak sortuko dira. Horretarako, gure elikagai eta zabalduz kooperatiba elkarturik bertatik elikatuz laneratze enpresa sortu dute. Bazterkeria egoeran dauden pertsona eta kolektiboen laneratzea eta gizarteratzea helburu izango duena. Estrategia honen baitan, hainbat ekintza burutuko dira. Bazterkeria egoeran dauden pertsoni 6 hilabetetako formazioa eskainiko zaie nekazaritza ekologikoan. Horrela, nekazari berriak sortuz. Formazioa jaso duten gazte horiek ordaindutako praktikak egingo dituzte Enaseko ekoizleen etxaldeetan. Udalak ekoizpenerako lurrak eskuratuko ditu, formazio eta praktika saioak jaso dituzten nekazari berrien esku uzteko. Azkenik, formatuak izan diren gazteak lursail hauetan hasiko dira lanean, Hernaniko elikadura sisteman txertatuz. Baliokate osoaren sustapena. Helburua, Hernaniko biztanleek kontsumitzen duten elikagaien gero eta ehuneko handiago bat Hernanin ekoiztua, eraldatua eta saldua izatea da. Horretarako, sektoreko baliokate guztia osatzen duten eragileek estrategia horren gidaritza hartuko dute ondorengo ekintzak gauzatuz. Planifikazio bateratuaren bidez, baliabideen kudeaketa egokiago bat egingo da, eta modu honetan, ekoizpena handitzea espero da. Hernaniko ekoizleen lehengaiak eraldatu eta kozinatzeko aukera eskainiko du sukalde zentralak. Modu horretan, ekoizpenaren galera ekidin, merkaturatzeko aukerak handitu, balio erantzia eskaini eta ekoizleen bideragarritasuna biderkatzeko aukera eskainiko du. Sukalde hau bertatik elikatuz enpresak kudeatuko du eta bertan laneratzeko eta gizarteratzeko 12 lanpostu sortuko dira. Ekoizleen ekoizpena sukalde zentralera, Hernaniko denda eta jatetxeetara edo eta kontsumitzaileengana eramango duen banaketa zerbitzua jarriko da martxan, laneratze eta gizarteratze lanpostu bat sortuz. Hernaniko elikadura sektorearen baliokate guztia barne bilduko duen marka komertziala sortuko da. Marka komertzial honen bidez, Hernanin ekoiztu, eraldatu eta saldu diren produktuak merkaturatuko dira. Tokikoak, garaikoak izango direnak. Aldi berean, laneratze eta gizarteratze estrategia baten baitan ekoiztua izan diren produktuak kontsumituko ditugu. Hernaniko elikadura sistema iraunkor eta burujabea osatuz.